Ostirala, 25. Gaurko egunez 2001ko otsailaren 25ean, Negu Gorriak taldeak azken kontzertua eman zuen Donostiako belodromoan. Galindo Intxaurrondoko kuarteleko komandanteak ustelkeria kantuagatik jarritako salaketaren ondorioz, epaiketa izan zuen taldeak, eta esan ozenki zigilua desagertzear egon zen. Epaiketa irabazi zutela ospatzeko 1986tik geldirik zegoen taldea, Oholtzara itzuli zen 3 kontzertu emateko selekta kolektiboa eta banda basotirekin batera Baionan eta Donostian. 30.000tik gora lagun bildu ziren, eta hemen bideoan Jon Maiak hasieran botatako bertsoak. Hemen daukazu QR bat, orain ezin dudana jarri, eta hor bideo horretan Jon Maiaren bertsoa. Venga.